preparado. Es muy turpik. Esku garbitu eta 2 metroko distantzia. Alboan duzu hidrogela. Aurpegia ere bai, dena beltza dakarkizuta. Ikazkena naiz? Berdin zaigu, garbitu! Abestiak azkenean arrazoi, olentzero, buru handia. Baina enten mentoz kaskarra. Zer naiteke orain? Ez da pentsatu ere, atzera! Lasai, familia. Olentzero naiz eta zuentzako opariekin dator? Bai, opariekin eta agian virusarekin ere, bai. Etxe honetan sei lagun bizi gara eta zu sartzen bazara zazpi. Eta badakizu legeak zer dioen, sei lagun baino gehiago ezin gara elkartu. Baina, oparia sutondoan utzi behar ditut, ohitura dio moduan? Ba, orten ezin da. Sutondoa sukaldean dago eta sukaldera iristeko etxe guztia zeharkatu behar duzu. Eta euskala ona etorri aurretik non egontzaren. Ba. Ez duzu entzun! Distantzia 2 metro terdi gutxienez. Azkenean bizilagunen autoak salbatu du. Familia, deno batera. 1, 2, 3. Olentzero joan zaigu, balkoitik bera, eta bizilagunen autora jauzi da.